hoxe, egunero jende guztik ez dakit ibiltzen da kotxekin, da danak ibili beharriak karreteran, da ondo da. Hori, minimoki gauza batzuk, ez dakit, autoeskolan ikasten dienetik kanpo, ikastea. Orduan, jak oain elektrikon kontue jarri dan, aukeran, pentsatu deu, zaharrena bezala eta bea agertzea jakiteko elektrikok izan ziela, asera eman zienak animalik kendu eta bekisa ibiltzeko.